Ametxoa, bandera gorria itxasoko epaileak, hasi da beraz, orezko txanda. Orioren denbora izan dute referentzi ona. Garbi 20 segunduko abantailarekin nagusitu delako Orio, bigarren txanda horretan. Eta hemen dira, 20 segundua bete da, irtera baliozkoa da. Eta jende asko gaur egun pasa hona etorrita. Bai Plentziako hondartzan, baita Gorlizko hondartzan ere. Hemen da Santurtzi, Ibon Gaztainazpi Oriotarra prestatzaile. Eta Iker Agirre Zarobe patroilanetan Sotera ontzian. Sotera indarra hartuta dugu denboraldi honetan, 3 garaipen ere lortu dituzte etxean Orion eta Lekeitio. Camargo kordea 4 garaipen ditu. Egun txarrak ere izan dituzte Kantauriarrek eta horregaitik dira bigarren tokian zailkapenean. Lehen tokian Santurtzi eta Altxorra 4 puntukoa da. Ez da erabaki horra, ez da gutxiagorik ere. Gogoan izan lehen 2 onenak izango direla playofferako txartelaren jabe. Eta hauetako batek utxegin ezkero edo playoffean parte hartu nahi ez duela esan ezkero, 3. izango luke aukera. Baina argi dago Baserri ez dutela ezetz izango, hauen helburua playoffera joatea dela. Eta burruka ikaragarri izango dugula. Zierben ere hortxe da, 83 punturekin, urrutiago, baina bere aukerak orainik baditu. Hemen da Izuntza, bigarren kaletik Lekeitiokoak, eta Josua Boitiz prestatzaile Iñaki Goikoetxea Xagua, patroilanetan Lekitxarra traineruan. Momentuz diferentziak oso txikiak dira, Santurtzi buruan, Zierbena eta Izuntza segundo batera, Camargo ere hortxe da orain, leian sartuta segundo batean ditugu ia 4 traineruak. Camargo, Santurtzi, handa Kantabriaren ontzi berdea. Branka sartu nahian hor aurretik. Hemen Zierbena. Patxi Frances Donostiarra. Prestatzaile lanetan. Eta patroi lanetan gaurkoan Vicente Carpintero. Ordute Joseba Arbona baita ere, baina gaur kupoak direla eta ez direla. Prestatzaileak kanpoan utzi du. Eta hortxe ditugu Zierbenako gizonak. Camargo buruan 2 segundora. Santurtzi 3 segundoko atzerapenarekin Izuntza eta Zierbena. Hemen duzue pantailaren goikaldean Camargoren ontzi berdea, Virgen del Carmen ontzia. Behaldetik lehen kaletik Santurtzi. 3 segundotan ditugu denak. Hor da Camargo. Pedro Gabantxo prestatzaile. Arraunari haundia. Eta prestatzaile lanetan ere hortxe da Jonathan Castanedo patroi lanetan. Hor da Camargo. Camargo Santurtzi. Segundu bateko tartea besterik ez bi hauen artea. Ikaragarria da lehia, Jose Luis Erkizia. Bai, oso polita ikusten da hor lehenengo kaletik Santurtzi eta berdiak Kantabriarrak 4. Camargo horre batetxoan ari direla. Eta erdiko kaletan Izuntza, Zierbana Izuntza, hori ez, asko galdu gabe, baino dagoeneko hori ontzi bat bezala, baino leian, lehenengo luzea da, diferentzia ondiak ateratze oso zaila da, eta hemen lauan arte ikusitako parekotasunakin hainik eta zailagoa, ez, baino Kantabriarrak zertxo bat igezi egin nahi horretan, ez. Handira bai, 4. kaletik, hor itxaso zabalean sarturik, hemen dira Kantabriarrak, Gabantxok prestatutako kuadrilla. Hankeko lanetan Daniel González, Istriborretik eta Pablo Cortiza Zababorretik. Eta Camargoke 4 garaipen lortu ditu orain artean KE Ligan. Garaipena Elantxoben, baita ere Pasaian, herrian ere bai Camargon azkenengoa. Getxon Algortan hain zuzen ere, eta burrukarako ditugu, eta ametsa argi da zein den igoera lortzea. Gogoratu, KE Ligako lehen biak eta Galiziako Ligako lehen biak, eta ura oso argi dago, Meira eta Megrobe biak 163 puntukin direlako, eta Txapela 3 163ekin. Ba, hor dago burruka, hor ikusiko dugu gero playoffean gertatzen den, baina Galiziako hautagaiak garbia dira.
eta hemen Jose Luis Erkizia 4:49 Camargorentzat, Oriok lehen 4:56 markatu du, Oresko txandakoak beraz maila ematen ari dira, eta segundutxo batean dira Camargo eta Santurtzi Baserri. Bai, eta esango nuke lehenengo kaleti Santurtzek segundo pare bat, hiru batek iezin diotela, Ziaboga nahiko zabal eman dute, txarra esan daiteke, eta horrekin nik uste dute laugarren kaletikan Camargo tarteak haunditzeak lortu du, eta alderantziz Izuntza eta Zierbanak hurbildu egin dira pixka bat, eta lehia indiketare ez du jarri leiteke Ziabogan ondoren hori gertatu da ez. Camargo eta Santurtzi segundoko bateko tartean, Izuntza 3 segundora, Zierbena 3, orain Camargok Santurtziri 2, hemen ari gara ikusten Sotera trainerukoen maniobra hori Baserri. Bai, denak badirudi bakotxak bere lanean, baino jun egin dira. Maniobra bukatzeko zailtasuna. Bai, zabaldu egin da gehiegi eta horre segunduak galdu egin dituzte. Hemen ditugu lau ontziak, hala eta guztiz ere Camargo eta Santurtzi segundo bateko tartean, Izuntza eta Zierben ere hortxe dira bertan. Bai, hiruak alderatu egin dira pixka bat, Izuntza, Zierbena, Camargo hurbildu egin dira lehenengo kaletik Santurtzek egin duen lan txar horren ondorioz, eta Camargo laugarren kale horretatik poliki urrundu nahi horretan, eta beste hiruak lehiakide gogorrak ari dira horre ez du lanean. José Luis Herrerías, gurekin Zierbenako ordezkaria. Bueno, José Luis, tercer lugar, luchando con Izuntza. ¿Qué lejos queda la primera y única bandera de la temporada en el rasillo? Bueno, estamos ahí en la pelea, que estamos contentos con la temporada que estamos haciendo, porque bueno, ganamos una bandera en el rasillo, pero las demás estamos dando la cara y estamos compitiendo con las tripulaciones de cabeza. ¿Ese era el objetivo? ¿Aspirabais quizás a estar algo más arriba? No, nuestro objetivo este año desde el principio dijimos que nuestro objetivo es estar en la tanda de honor, disputando la tanda de honor. Entonces, en el provincial hacer lo mejor posible y creo que hemos hecho un buen campeonato de provincial. Luego en el campeonato de Euskadi también creo que hemos hecho una regata bastante bonita y buena. Y después ahora nuestro objetivo es estar en la bandera nuestra lo más alto posible y la eliminatoria de la Concha intentar hacerlo lo mejor posible. Faltan 5 regatas con la de hoy. Mientras Pitágoras no diga lo contrario, hay que apurar las opciones. Estáis a 9 puntos. Bueno, sí, nunca hay que tirar la toalla, ¿no? Pero siempre sabemos dónde estamos y también hay que tener, cuando se da un paso arriba hay que saberle dar. Entonces tampoco es, en estos momentos creo que es el momento de que Zierbena tiene que dar el paso para subir a la CT. Creo que habrá que igual hay que sacrificar un año más y preparar el año que viene a conciencia para subir arriba ya con las cosas bien claras y con el tema bien ya sentado. Eskerrik asko, argi dituzte gauzak, apurka egin dute, behar du bezala. Herrerias jaunaren hitzak, erronka eta helburua goian aritzea San Miguel Ligan. Camargo Erne Izuntzarekin segundo batera da, Santurtzi 2 segundora Urrutixiago, Zierbena 6, oso ona orain Izuntzak bigarren luze honetan eginiko lana pentsazazue Camargok Izuntzari maniobra garaian 5 segundo eta Santurtzik Izuntzari 4 segundo. Orain hortxe dira lekitxarrak atzetik aurrera lanean. Ordago ikotxea, patroia. Urdinak animatzen, oso ongi arraunean lekeitiokoa. Estropadaren burua hartu nahian Izuntza, Camargorekin lehian. Baita izean alde olatu pixkar hori aprobetxatuz, bigarren kaletikan Izuntza izugarrizko bigarren luze egiten ari da, ez? Eta hori barrukuak ikusten dute, eta nik uste jaguk asko eraingabere ibiliko direla ontziak, ez? Baino atzetik aurre egite horrek ematen duen poza eta sasoia momentu honetan hori egiten ari dira Izuntza taldea, ez? Lekeitiokoak oso trebeak dira itxaso zabaleko estropadetan. Gaur ere ongi ari dira. Estropadaren buru hartu dute orain. Santurtzi bigarren, Camargo 3, Zierbena Urrutiago 9 segundora. 3 traineru pare-parean. Oso garrantzitsu orain maniobra txukun ongi egitea Baserri. Bai, horrek markatuko ditu aldeak horre atera diteke. Eta ikusten daba bigarren kaletik bera sartuko dela lehenengo Izuntza. Izuntza
Hor da, Lekeitioko entzat, 9:45, Oriok baino 10 bizkorrago. Segundo batera Santurtzi eta Zierbena eta Santurtzi. Eta oraintxe maniobra egin duena Zierbena izan da. Camargo eta Santurtzi parean. Eta azken tokian Zierbena 3-ontziko atzerapenarekin maniobra